EH Bilduren Gipuzkoako batzarra bildu gara gaur hemen, goizasuko lan saioa egiteko, egoera politikoaren azterketa egin, ditugun erronkak identifikatu eta uneotan erronka horiei erantzuteko lan ardatzak zehazten ari gara taldekako ariketan. Egoeraren azterketak datu kezkagarri bat nabarmentzera eraman gaitu, ikusten ari garelako Europa nola ari den eskuinerantz biratzen, hainbat gobernutara iritsi da ultraeskuina azken hilabeteotan, eta horrek eztabaida publikoan eta politika publikoen diseinuan eragiteko eta baldintzatzeko gaitasuna eta ahalmena ematen dio ultraeskuinari. Egia da aldi berean, Euskal Herriaren kasuan ultraeskuinak duen ordezkaritza instituzionala erresiduala dela, baina jakitun gara gure herria ez dela uharte isolatu bat eta ez dagoela mundu mailako joeretatik salbu. Eta beraz, ultraeskuinaren gorakadak izan ditzakeen arriskuak ezin ditugula gutxietsi. Eta aste honetan justu EITB Focus inkestak beste datu kezkagarri bat jarri du mahai gainean, Espainiako hauteskunde orokorren balizko gehiago. Baten kasuan, Voxek duela 2 urte eskuratutako babese bikoiztu dezakeelako eta zehazki Gipuzkoako kasuan ia 3 puntuko igoera izan dezakeelako. Egia da inkestak une konkretu batean ateratako argazki konkretu bat izaten direla, baina bilakaera ikusita ez dugu gutxietsi ultraeskuinaren gorakadak gugan daukan arriskua. Eta egoera hori izanek iruditzen zaigu inork ezin duela tentaldirik izan, aritmetikak eragindako ikuspegi soil batetik eskuinaren baitan ultraeskuin txar bat eta ez hain txar bat bereizteko, hori geure burua engainatzea izango litzatekeelako eta ere gehiago herritarrak engainatzea ere bai. Eta kezkaz ikusi dugu nola Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskadiko Alderdi Sozialista prest egon diren Alderdi Popularrarekin adostasun estrategikoetara iristeko. Egin zuten, Aider Mendozoi Gipuzkoako diputatu nagusi fundatzeko beharrezko babesa PPrekin negoziatu zutenean eta egin zuten aurtengo foru aurrekontua aurrera ateratzeko beharrezko babesa PPrekin negoziatu zutenean ere. Bide horretatik jarraitzeko autua egiten baldin badute, horrek esan nahiko du erantzuleak izan behar dutena haien erabakiekiko eta azalpenak eman beharko dizkietela herritarrei, azaldu beharko dietelako nolatan dauden prest Feijóoren Alderdi Popularrarekin adostasun estrategikoak ontzeko, Espainiar estatuan Voxekin gobernatzeko gai den Alderdi Popular horrekin adostasun estrategikoak lortzeko. Gure iritziz, une honek politika publikoak herri ikuspegiz egitea eskatzen du eta hori ez da bateragarria Errusiarekiko aliantzari atea irekitzearekin eta alderantziz behar dena ezkerreko politika eraldatzaileak martxan jartzea da eta beste ikuspegi batekin lanean aritzea da. Hori da EH Bildu 51 alkatetzetan egiten ari dena Gipuzkoan eta gobernantza modu hori izango da Gipuzkoa gaur egungo paralisi eta nora ezotik aterako duena EH Bilduk lideratuta.